Eta ongi etorri guztioi Donostiako Zinemaldiko 72. ediziora, gaurko prentsaurrekoan Tardes de Soledad filma izango dugu. Buenos días, buenas tardes. Arratsalde on denoi. Ongi etorri Tardes de Soledad prentsaurrekora, atal ofizialean daukaguna. Eta hementxe dugu bere taldearen kide batzuk. Hementxe dugu Albert Serra zuzendaria, Rikard Sales, ekoizlea Joaquin Sapinto eta Montse Triola ekoizlea. Lehenik eta behin, ideiaren jatorria galdetu nahi die, zuzendariari galdetu nahi diot Albert Serrari, erantzun dezakete ekoizleek ere bai. Nondik sortu zen ideia hori dokumentala hau egiteko. Eta aldi berean nola kudeatu zen, ze ikusi duguna konturatu gara, ikuspegi guztiz harrigarria duela, materiala ikusita, eta erakusten dena ikusita, hau da, ikusezina dena erakusten da. Emango diguzue erantzunen bat zentzu horretan? Ba, ni lagun bat nuen Pompeu Fraban Bartzelonan eta kolaborazioan egiten nuen gauza, zinemagileekin. Eta zerbait egin behar duzu gurekin, baina ez dut gairik. Interesatzen zaidan dokumental bat egiteko, urteak pasatu ziren, insistitzen zidan, eta behin okorritu zitzaidan, hurbildudan gairen bat ola pixkat muturrekoa, eta nire ezagutza batzuengatik, interesgarria izan zitekeena dokumentatzeko, zezenen gaia. Ni, zinemagile txinatar eta rusierrekeko miresmena bainuen, gauza serioak lantzen zituena, enuen beste gairik dokumentatzeko ez bazen hau eta pixkanaka egin genuen. Andre Rocarreiren laguntza izan genuen, Aguadorena ere bai, eta beste irudi batzuekin, eta azkenean film hau egin genuen. Rocarreirekin hitz egin nuen, eta zuk aipatu duzun esku zabaltasun horri esker, irudi hauek guztiak atera ditugu. Hau da, hori izan da helburua, hau da, bilatzea, dokumentala da. Eta pixka bat aztea a priori guztiei buruz eta kamerarekin bilatzea. Giza begiekin ikusi ezin diteken gauzak, ze urrutit zaude, ez duzu beharreinako kontzentrazioa dena delakoa. Eta bilatuz, perspektiba hori begiratuz, lehendik egindakoaren lan eitekoneko hurbil zegoela, fantasia puntu bat ere badu filmak, errealitatetik abiatuta, alderdi plastikotik, reverberatuz zoaz, estilizatuz, amplifikatuz, lurralde batera iristeko. Eta beraz, la metodologia bat ere berdina zen. Fikzio filmetan erabiltzen da bezala, banekin funtzionatuko zuela, hiru kamera erabili genituen oroar, autonomia zuena nire filmaketetan, nik ez dut sekula kamera begiratzen, sekula ez dut bisorea begiratzen ikusteko zer egiten duten. Beraz, ikaskuntza prozesu bat ere izan zen beraientza, normalean, fikzio filmetan ematen dut indikazioaren bat, hemen ez. Eta beraz ikasiz joan ginen, eta deskubrituz beste alderdi hau. Hau da, gauzak aurkituz, kuadrillako elkarrizketak agertu ziren, ia muntaian, intuitu egiten genuen zen gauza interesgarriak esaten zituztela, baina ni nagoenez irudiak aztertzen prozesuan zeharenekien oso ondo. Bapaten konturatzen zera zerbait aurkitu duzula, eta filma egituratu dezakezula, iruzkin hauekin. Hau da, ekintza puntuatzen ari direnak, olako gauzak. Hau da, aukera hori sortzea, edo aprobetxatzea, gauzak agertu ala, eta ikuspegi librea erabiliz eta gauzak harrapatuz edo sortzen ziren momentuetan. Hola, Albert. Pregunto un... Kaixo, Albert, katalanez galdetuko dut. Creus que a partir de Pacific Fiction, creus que un cert tipus de públic mitjans ara mateix li fan més cas al teu cinema del que passava abans? Sentitzen dugu, baina ez dago katalaneko kabinarik.
inflexio puntua dago alde batetik, eta Cannesen izan zuen eragina lehian zegoelako. Baita ere nominazioak izan genituen Frantziako Cesarretan. Eta beraz, inflexio puntu bat izan zen, eta film hau, ere pentsatuta zegoen Pacific Fiction, baina aurretikan ere bai. Beraz, nolabait kalkulatuta zegoen une honetan agertzeko, baina bai, Euskarri desberdina da sekula dokumentar bat egin gabean nintzen, eta gogoan nituen. Egia esan, nuen gogorik, baina konprometitu eta nengoelako, eta insistitu egin zidaten ere egiteko. Master dokumentalen sortzaileak hainbeste insistitu zidan, eta nola ez dakidan ez esaten, baina behin erabaki ondoren, prozesua interesgarria egiten joan zen batez ere barrutik, perspektiba horrekin, perspektiba mantenu nahian, perspektiba purua, xaloa, hau da aldez aurretik gai kontrobertitu batean. Baina ni horrek, eninduen eragiten. Ni alegeta gertuen egoten saiatu nintzen, gauza bitxiak aurkitzen, sekula grabatu gabekoak, hau lortu alizateko, emaitza. Kaixo, Albert, Montse, irutu zai bikaina filma, ikaragarria artelan bat iruditu zait, naiz eta, gustatu edo ez ezenak. Galdetu nahi nizuke, zuk adierazi duzun eztabaida horren inguruan, zezenketari buruz eta euromakiari buruz. Nik uste dut filma ez dela posizionatzen. Alde batik handago toreroaren ausardia hori, baina gero sufrimenduara ikusten dugu zezenarengan. Okerral nago, ala benetan hau zen zure begirada, zuk bilatzen zenuena. Ara, nabaritzen da tauromakia, estimatzen dudala, zertxo bait. Baina baita ere kontakizunaren zintotasuna hor dago. Elementu bisual interesgarrienak sakon genezako jetako batzuengan. Eta hor daude, bere adierazkortasunarekin, bere bizitasunarekin. Ironia pixka batekin ere bai, umore pixkat ere badago. Ironia. Ez da horren serio hartzen guztia, badira alderdi komikoak, elkarrezketak, ez dakit. Posizionatu egiten da zentzu horretan. Nolabait liluratze bat dago gaiaren inguruan, faszinazio bat, protagonistagatik ere berak duen konpromisoagatik, baina ez diogu ere uko egin artelan bat egiteari bere elementuak izan behar dituenak. Hau da, ez dago kausa baten zerbitzura ez ezer, baizik eta zinemaren zerbitzura hasieran esan duzun bezala. Eta hau da azkenan gelditu dena, eta jendeak pentsatzen duena gaiaren inguruan, oso kanpoan gelditzen zaio filmari interesatzen zait, jendeak ze pentsatzen duen filmaz artelan gisa. Barruko, barne logika guztiak gutxitan, nik esango nuke ia inoiz, pentsatzen dira edukiaren arabera sortuko duen efektuaren arabera, ze pentsatuko du jendeak, eta bar. Eta horrelako gai batekin etzen nuke zer egingo. Etzen nuke inolako filmarik egingo, eta bat egin behar duzu koherentea, barnetik ere koherentea dena. Eta hau da posible dena. Zinema pelikula bada. Ez dut inolako konsideraziorik izan beste filmetan, eta orain ere enaiz hasiko horretan. Hola, buenos días. Kaixo, egunon, zorionak film honengatik. Bisualki artelan bada, artelan totala. Eta zinematik atera garenean, jendeak esaten zuen alde kontra dago, nik ez dut ezakite mundu animalista honetan, mundua pelikula honek urrundu egin zaituen beste herrialde batzuetatik. Hau da, ea gai honek agian beste herrialde batzuetatik urrun zaitzake, Frantziatik edo iparreko herrialdetatik, ez, kontrara. Hautatu egin dute zinemaldi guztietan horrek ere harritu egin ninduen. Adibidez, New Yorkeko zinemaldian, urrengoa izango dena. Nik egia esan enekien nola
harrera izango zuen. Eta New Yorkek, Alemaniatik edo Bienaletik edo Tokiotik, Oslotik, zinemaldi osoak herrialde guztietan, behen artean politikoki zuzenenak direnak Kanada, Estatu Batuak, Alemania, denek hautatu dute. Kanpoko begiradak ez du zerikusirik hemen egon daitekenarekin, ez dut hitz egin, baina bai mezua jasotzen ditu, zorionak emanez eta bar. Baina kontratzen naiz, begirada antropologikoagoa dela, hau da, existitzen den zerbait da, horrela da, eta nik uste dut interesatzen zailele guztia nola erretratatzen den artistikoki eta estetikoki hau. Hau da, zinematografikoki nola duen garrantzi bat. Uste dut hori dela. Egia da harritu egin ninduela, baina tira, horrela da. Hi, question here from Brazil. Kaixo, Brasiletik zorionak film zoragarri honengatik zerbait gehiago jakin nahi nuke prozesuaz, soinua ingeniaritzaz, hitz egingo diguzu pixka bat zure sormen prozesuaren inguruan, nola lan egiten duzu zure bazkidearekin beste zinema batean? Bueno, el sonido era una cosa muy importante. Soinua oso garrantzitsua zen. Filman soinu zuzena genuen, hau da, filmaren gauzarik handienetako bat dira ari gabeko mikrofonoak. Ari gabeko mikrofonoak asko bilakatu dira azken aldian, lehen pila batzuekin, transmisore batekin eraman bertzen duen, eta pila aldatu egin bertzen 20 minuturo edo 30 minuturo, eta orain bateria berriekin, USB-ekin, izan dezakezu 5 urteko grabazio batean aririk gabe. Hori gabe ia ez zegoen, ez legoke filmaren parteri handi bat. Inork ezin du film bat egin tauromakiari buruz, 5 orduz ezin zelako aririk gabeko mikrorik izan. Hau da, entzuten denaren egia hor dago horri esker. Gero noski, nire film guztietan bezala soinu lan dago, soinu fantasia asko dago, efektu arraroak, kontzeptualagoak. Ez direnak errealistak besterik gabe, baina soinuaren alderdi asko, eta izan dugun sarbidea, ez bakarrik zezenketarien eskuzabaltasunagatik teknologiak ekarri du. Eta irudiari egindako galderari erantzunez, ez da erraxa izan. Zezenak filmatzea oso zaila da, ustekabekoa da, mugitu egiten dira, fokoa, hau da ikaskuntza prozesu bat egin behar izan dugu, ez Arturrek bakarrik argazki zuzendari gisa, baita operatzaileak ere. Bakoitzak ulertu behartzuen nola filmatu behartzen teknikoki. Ulertu ere lehen esan dudana zertzen interesgarria. Operadore bakoitzak obligazioa zuen zerbait bilatzeko. Hau da, ez genuen obligaziorik ezer transmitatzeko, edo kausaren bati erantzuteko, edo lehendik genekin zerbait erantzuteko. Kontrara, operadore bakoitzak independenteki, denetatik hitz egiten genuen, korrida bakoitzaren ondoren, baina operatzaile bakoitzak hautatu egin behar zituen zintzen plano bakoitzaren interesa. Eta prozesu luzea izan zen ere bai. Operadore guztiak ez baitzeuden beti eskuragarri, komplexutasun handia baitzegoen prozesuan. Eta azkenekoz, irudiak ulertuz, Arturrekin hitz eginez, argazki zuzendaria denez, ere muntaia egiten zuen nirekin. Hau da, zu argazki zuzendaria bazara, taldi bera muntaia egiten baduzu, ulertu egiten duzu irudien izaera beste modu batean. Hasten zara mundua begiratzen, aurrean, kamaren aurrean dagoena, askoz ere modu, nola esango genuke? Askoz ere zehatzago batean, askoz ere gaizkiaren aldetik esango genuke, ez? Gaiztoago zea, askoz ere sarkorragoa, badakizu zer erabiliko duzun, etzarea bakarrik irudiak erekitzen ari. Hau oso dokumentaleko prozesua da, baina aurreko fikziozko lanetan erabili dudana.
eta modu naturalean erreproduzitu dugu. Ez zuen sekretu handirik izan. Hau da, prozesua zeluzea izan zen, komplikatua, zezen plaza bakoitza mundu bat zen, eta beti dituz aukera gehiago filmatzeko, baina beste gauza importantea da, muntaia digitala, hau da, sarbidea izan horretara, disko gogorrean, hau da, kombinatoria osoa izatea, ze filma egiteko dago, korridak filmatu ditugu, furgoneta, gela, baina oraindik ere filma eraikitzeke, zegoen nola egiten duzu? Ba berriz ere, aurreko filmetatik hartuta, muntaia bat baita eraikitzeko helburuarekin. Baina edukiak erabat aparte edukita horrela ere egin genuen. Bueno, ezakit, gainera kuadrilla besteek zerbait duten zerbait esateko. Nola izan da prozesu luze hau, muntaia eta bar. Ekoizpen ikuspegitek. Bueno, egia esan, ekoizpen aldetik, hasieran nahi genuen, zezenketa handi bat grabatu nahi genuen, kamera askorekin eta modu ikusgarrian, eta nahi genuen sekula filmaketarik egin etzen lekurik joan. Egin etzen lekuetara joan, baina azkenean, zezen plaza askotatik ibili gara, eta komplikazio askorekin egin dugu topo, eta gainera bilatu egiten genuen, ikasiz ginua zen nola jarri, nola gauzatu, Albertek zuen ideia hori, animaliak filmatuz, eta baita ere zezenketarien faenak ez dira beti ondo ateratzen, beraz komplikatu xamarra zen. Baina zenbat egin ditugu, 14 korrida filmatu ditugu leku desberdinetan, zezen tamaina desberdinekin, eta bueno, eskerrak azkenean, uste dut filmak bere burua aurkitzen joan dela muntaia aretoan ikusitako irudien arabera. Beraz, pozik gaude horrekin. Hori da beti egiten dudana, eta ez da beldur ematen didan zerbait. Konfiantza handia dut, modu honekin azkenean gauza interesgarriak aurkituko ditu dela. Pentsatzen dut, hau dela gauza interesgarriak aurkitzeko modu bakarra, baina ez dakit elkarrezketak edo begirada plano batzuk, bueno, nahiko egin gabeak orain arte. Hola, buenos días. Egunon, Quería preguntar sobre galdetu nahi dut, del torero y la cuadrilla, es decir, zezenketariaren hautatzeari. Ea beste batzuekin kontaktatu duzun, edo Andres Rokarrei duzu aukeratu zenuen hasieratik. Izan ziteken ere bai Latinoamerikakoa. Eta kuadrilla ere nola hautatu duzu, dokumentara honetako antzezle gisa, batzuk egia esan oso egin dute. Bai, dokumental proiektuarekin hasieran bi zezenketari nahi genituen, paralelismo bat egin nahi genuen biren artean, Pablo Aguado eta Rokarrei. Plutarkoren bizitza paralelo gisa, ze nortasun bestelakoak dituzte. Baina material asko genuen, muntaian eta konturatu ginen, film hau 2 ordu eta koska izan da, 4 ordu egitea ezinezkoa zen, beste material gainerako hori lantzen ari gara ikuspegi bestelako bat emateko beste lan batean. Baina lehen unean gailendu zen Rokarrei. Ze lehen berak esan duen bezala, korrida bakoitza mundu bada. Eta ez dugurek ez ikusirik izan diteke zoragarria edo oso aspergarria. Hau da, izan ditzakegu 3 harrapatze edo bat ere ez 2 urtean. Hau da, hori zuk ezin duzu aurreikusi, fatalitatea hor dagoelako. Beraz, hau pixka bat dramatikoagoa zen. Hau da, ekarri Rokarrek ja egitura oso argia ematen zigun, norantz joan behar genuen alegia. Eta gero, fotogenian,
dela eta edo magnetismo edo misterio pertsonal horrek beste geruza bat ematen zion gaiari. Hau da, intriga handiago ikusi ze konpromiso maila hartu zuen. Eta orduan gai gehiago jartzen zaizkigu mahai gainean, noski. Kuadrilak, nik enuen aukeratu, beak aukeratu zuen, nahiko arazo bai ditu jadanik. Eta bai, egia da, suertea beti ausarten alde dagoenez, gauzak egin dituen hasiera eta jakin gabe nola bukatuko zen, zorionekoak izan ginen. Eta kuadrilako irikideak batez ere bat edo bi, badute jaiotzetiko poesia sinestezina hori elkarrizketa batzuetan. Hau da, ondoren aurkitu genituenak, Muntaian hor zeudela elkarrizketak. Beraz, benetan, arimaren fronteak, bizitzak ez du ezer balio, hori da saria, prezioa. Beraz, egia erabatekoak, ara horrelako esaldiak, ez dakit, baita exagerazioa, humorea, laudorioen exageratzea, ironia nire film guztietan dagoena, eta filma batzutan ez du bere burua serio hartzen. Hau da, beste giro bat sortzen du filmaren barruan. Hau da, zalantzan jartzen du seriotasuna, naiz eta ikusten duguna transzendentea izan. Hau da, lehortasuna batzutan, indarkeria bestetan, suertea, kuadrillarena suertea izan zen. Pertsonaietako bat, gaur egun ez dagoena berarekin, pixka bat gehiago hitz egiten duena, eta Sevillako grazia hori duena, Antonio Txakon, noizbait hitz egin genuen, horri buruz, eta ez da gauza bera nik esaten nion, eta zergatik ez zarete Antonioarekin etortzen, ze guretzat, ez dakizien izan ziren arrazoiak, arrazoi teknikoak izango dira, baina guretzat benetan suerte handi izan zen bera egotea. Baina prozesu luzea izan zen, ez? Zezenketarien gana iristea, ze asko pentsatu genuen horrekin lan egingo genuen, lehen da bizitzik genuen Pablo Aguadorekin, eta beren apoderatuak zirenekin. Eta bazegoen lehen ideia bat, Albertek esplikatu duena bi zezenketari egotea. Eta Pabloren ingurunean batzuk esan zuten, zezenketari hau dago, funtziona dezakena, Pablorekin. Eta beste hiru ere bagenu dituen karteran, baina Pablo Aguadok alkatu zigun Rokarriri deitzeko. Casting prozesu antzeko bat izan zen. Hau da, fikzio filmatetik ez da gehiagi aldentzen. Zuk estimatu dezakezu antzez bat gehiago edo gutxiago, maila pertsonalean, humanoan, baina azkenean beti bila eta bila ibiltzen zara, elkarrizketak, eta bai, ni askotan egon ginen berarekin eta ez genekien ze motatako nortasuna zuen. Eta begira dare bai, ez? Ematen zuen dena kontrolatzen zura denbora guztian, baina egia esan bera murgilduta zegoen bere gauzetan, misterio kutsu bat, bakardadea ere bai, bere bakardadea, baina talde osoaren bakardadea ere bai. Karo, filmak horrekin jokatzen du pixka bat, folklorikoa eliditu du, soziologikoa ere bai. Hau da, beste batzuetan ikusi den gauza bezala. Beraz, oinarritu da beti, derivazio kontzeptual batean, visual batean, interesgarriagoa dena. Beste konsideraziorik egin gabe. Eta produkzio mailan, in situ, gu beti ikusezin ginen, gertatu behar zuena, bai oso garrantzitsua. Eta batzuetan nola etzen zerbait gertatu plaza batean, beste batera joan behar genuen, baina guk ez duguna izan muturra sartu. Kanpotik egindako erretratu bada, hau da margolari baten antzera, ez nahi duena egiten duena,
Lucian Freud eskatzen behar erretratu bat, bueno, hori ateratzen da, bere erretratua ateratzen da, eta kasu honetan, zituen errealitateko elementuak, sarbidea inirikia zutenak, baina azkenean kanpoko artista baten ikuspegia da, kanpoan dagoen artista batena. Arratsaldeon, hemen, galdetu nahi nizuke, pintzerkada batzuk eman dituzu. Filmaren tituloren arabera, nola iritsi zinaten izenburu honetara? Eta zer iritzi eman dute pertsonaiak azken emaitzei buruz? Hori behar galdetu. Uste dut Andresek pixkat ikusi zuela, eta etzen ere muntaketa behin betikoa geroago ikusiko dute. Lehen galdera da? Tituloa, izenburua, Tardes de Soledad. Hasieran genuen izenburu hori, eta filmatuz ginoazen, bi zezenketariak filmatzen, eta batzuetan muntailan egiten ari ginela esaten genuen, benetan badago bakardadea. Zergatik jartzen die jendeak izenburuak filmei hasi aurretik, hobeda amaieran jartzea. Hau da, islatu egin behar du filma. Guk arazok esaten ditugu batzuetan, jartzen du aldez aurretik izenburua, eta gero ez dator oso bat. Bai, behin-behinekoa izaten da. Hasieran jartzen baren bada izenburua ematen du, hori gauza jakin batera kutsiko duzula, hau eta bestea ingo duzula, ematen du oso bizkorra zarela. Eta hemen, pasatu zitzaigun, modulazio batzuk izan genituen gure iritzean, badago bakardadea bai edo ez. Eta gu gure buruari galdetuz benetan bakarrik daude, edo egiten dute eguneroko gauza bat balitzen zela, hau da, arriskua nolabait isolatu egiten du pertsona, edo pertsona multzoa benetan fluktuatuz joantzen, gure adimenean beste elementu batzuen antzera. Ez genekien sartuko ziren edo ez ikusten zenuen irudietan, baina ez zenekien ze puntutaraino aterako ziren amaiera modu sendo batean, maskulinitatearen kontua adibidez, uste genuen han egongo zela, baina filma ikusten duzu eta ematen du komikoagoa dela, beste gauza bat baino gehiago. Ez zenekien oso ondo, hau islatu egingo zen irudietan edo ez, eta hau izan zen gaietako bat. Eta azkenean muntailaren ondoren begiratu genuen, eta bai, badagolako zerbait. Filmak joakatzen du horrekin, furgoneta itxia, gela, plaza ere itxia, publikorik gabe. Beraz, bai, ikusten da bakardade pixkat, introspekzio hori ikusten da. Eta azkenean, izenburuak gelditu zen, baina zalantzatan ibili ginen unet batzuetan. Ematen zuen zerbait profesionalagoa, metafisikoa ere ematen zuen, bakardadearen espiritualtasuna, ez zegoela inpresente, zalantzan ibili ginen. Kaixo, Albert. Barkatu, baina ez dago katalaneko itzulpenik. Creus que és per tots els públics? I no vull dir en termes d'adults o de nens, o sigui, hi ha violència o no hi ha violència. Tenint en compte que la tauromàquia és un tema sempre tan controvertit, què penses amb això, entre els detractors i els defensors, que sempre és una mica complicat? És que el tema és circunstancial. Zirkunstantziala da gaia. Bai, badakigu gaia hori da. Hau da, ez diogu zertan, bueltak eman, jendeak badaki gaia hori dela. Beraz, ez dugu berriro eztabaidatuko. Beraz, hurbildu nahi duenak, lehenik eta ben, jakinez nire firma badela, elementu batzuk zailak izango dira ukitzen beste leku batzuetan. Eta izango da gauza pertsonal bat, gauza nola esan, oso konprometitua zinemaren hizkuntzarekin eta estetikarekin, eta ez du inolako kontzesiorik egingo maila horretan. Beraz, ekoizle gisa interesatuko zaizu edo ez, eta beste interesatu dakioke beste zerbait. Hau da, lehen etxiko den irizpide bakar hori izango da, hori berme bada hasteko. Eta uste dut bai, filmak gaiaren inguruan zintzoa dela, erretratu komplexu eta aberatsa egiten duela, edo zein pertsona hurbiltzeko moduan eta bere gauzak arkitzeko. Eta hauxe zen asmoa hasieratik. Hau da, guk bilatu egiten genuen.
ez genuen, ez dugu zer esatekorik. Una pregunta para el Galdera bat Albertentzat, enfocada, una concentración. kontzentrazio bat deitu da arratsaldeko 6etan Podemos Euskadik deitu du. Y según ellos, Eta haien arabera, filmak erromantizatu egiten du tauromakia. ¿qué te parece Ze iruditzen zaizu una concentración? kontzentrazio bat egon dadin filmaren proiekzioarekin batera eta benetan uste duzu erromantizatu egiten duela tauromakia. Egia esan ez dakit, niri jendeak esan dezala nahi duna. Uste du derridikulua dela artelanetan horrela enfokatzea gai bat ukitzen duelako. Eta kuadroetan agertzen direnean gerra irudia, zergatik ez dute debekatzen. Ez du zentzurik, hau da, arte lana hor dago. Bere buruaren lekuko izateko ez beste gauza baterako. Beraz, ez dut horren garrantzia ikusten objektu aparte bada. Eta zein da beste galdera? Bueno, romantizatu ezakit izango litzateken hitza. Ematen du alderdiren batean konpromisoa agertzen dunean zezenketariak edo ausardia badago nola baiteko liluratze bat. Ez dakit hori erromantizatzea den edo ez, zaila da definitzen. Hitzau, baina bai. Ausardiaren eta konpromisoaren gaia, hor badago zerbait ez, norabaiteko fascinazioa. Kaixo? Ni atzerretarra naiz, eta ni beste modu batean ikusi dut film hau. Eta beste protagonista batzuei buruz galdetu nahi dut, zezenei buruz ez provokatzeagatik. Baina hau heriotzaren misterio bat da, ez? Hau da, baizik eta zezenak dira ere protagonistak. Eta galdetu nahi nuke, nola filmatzen da holako film bat, hau da, lekukoak izanik, heriotza horiekan gertu ikusten direnak, hau da, Japoniako film batzuek bezala, baina hemen hori zuzenean gertatzen da. Eta artista bezala egiten bali bada distantzia bateken galdetu nahi nuke, zuzendari zaren aldetik eta gainerako taldeagatik, hau da, emozionalki sortzen, ez, guk dena filmatzen genuen, hori zen asmoa. Eta kamarek hartu egiten zituzten irudia ederrenak, erakargarrienak, gero montaia, prozesua, beste zerbait da, eta hor aukera bat egiten da. Hemen edo hor, gogo eta estetika batzuk egiten dira. Montaketa prozesua oso modu harrigarrian hasi zen, baina dena mugatzen du. Nik hartzen ditut gustatzen zaizkidan irudiak. Eta ez oso azkar, hilabeteak behar dira horretarako, metraje asko dagoelako, baina arbitrarioki, eta oso bizkor hau gustatzen zait, hau eta hauetzak ezergatik. Eta gero filma fabrikatu egiten da irudi horiekin bakarrik. Hau da, horrek filtro bat, iragazki bat jartzen du jadanik. Hau da, nire gustuaz gainera, inolako gogoetarik egin gabe edukiaren gain, hau da, zer iluratzea eragiten didan irudiak batzuetan, elkarrezketa bat dagoelako, beste batzuetan argi izpi bat dagoelako, beste batzuetan kameraren mugimendua gustatzen zaidelako. Nik hori dena jartzen dut eta gero filma horrela montatzen da bakarrik. Lehen iragazki hau arbitrarioa da eta jadanik ez daude horren beste galdera edukiari buruz eta filma ikusten joango gara. Daude irudi oso ederrak ikusten ez direnak, zezena kamera begiratzen duenean, ispilu antzeko bat ere badago, ez? Zezenak begiratzen dio zezenketariari, zezenketariak zezenari,
ez dira, bakanak dira, bitxiak dira. De otra manera. Es casi como cine ya en sí mismo. Zinea da berez. Como la mirada de alguien y dices, Norbaiten begirada bezala. no, ¿qué está mirando? Ez zer ari da begiratzen, nor ari da begiratzen, izin da gure ikuspegia eta zein da berea. Hemen, bueno, eraikuntza pixka bat bazegoen horretan. Eta baita ere heriotzaren momentuan badakizu prozesu geldo bat dagoela, ikusten da bizitzak nola ihes egiten dion. Ze animaliak ez daki hiltzera noala, ez daki zer den heriotza. Ez daki hil egingo dela. Beraz, prozesu motel hori ikusten da poetikoa dela, bizitzak ihes egiten dio, eta prozesu mantxori ikusten da, arraroa da, hori ikusi ahal izatea. Baziren beste irudi batzuk, baina aukeratzeko asko zegoen. Azkenean, hautaketa estetiko bada, ez? Un contrapunto más serio, más Eta trascendente, incluso kontrapundu gehiago ematen diona, beharrezkoa dana, eta filmak jariatu egin behar du azken batean. Hau da, bizitza eta heriotza da filmaren gaia. Hori irudikatzen denak horri da guztietan. Kaixo Albert, hemen, bestalde batetik, zezenketarien beldurra aipatzen duzu, erakusten duzu, zergatik egin duzu, liloratzen zaitu, zergatik uste duzu gaztekoen hautatzen dutela ogibide hau. Bueno, gaur egun dena komunikazioa da, dena dira iritziak eta bar, leku guztietan horrelako ekintza bat ezaugarri horiekin gogorak hartzen digu batzuetan ekintzak beharrezkoak direla eta arriskutsuak direla eta hori horrela dela. Eta batzutan konparatu egiten dut, zezuk Ukrainako gerra begiratzen baduzu modu bakarra dago irabazteko borroka eginez gudu zelaian. Europar Batasuneko diskurtsoekin ez dira gerrak irabazten, ara joan behar duzu eta egin behar duzu. Beraz, modu simbolikoan, edo ezain basatian, edo ankerrean, horrek hori simbolizatzen du, badago esaldi bate filman, bizitzak ez du ezer balio, bizitzak ez du ezer balio, hau da, balio du erabiltzeko zerbaitetarako. Hau da, gauza bizitza baino zerbait handiagoa egiteko, bizitzak ez du ezer balio, arriskatu egin behar baita bizitza zerbait egiteko erabili egin behar da. Hau da, kontserbazio hutsak ez zaitu inora eramaten. Beraz, metaforikoki, tauromakia, ez daki. Bai, hor badu faszinazio txiki bat ulertzeko zer dagoen atzean eta misteriotsua izaten da. Hau da, ez dakit filmak erakusten duen, uste dut ilundu egiten duela pixka bat gehiago. Nire film askotan, gai oraindik ere gehiago iluntzen dut, argitu ordez eta hau izan daiteke adibide bat. Baina, ez dakit, badago ekintza bat, ez dena komunikazioa, ez dira iritziak, ez dago bidetxi horrek, dena pasatzen da ekintza trascendente batetik. el miedo es algo Beldurra interesgarria da. Ze horrek eragotzi egiten digu gauza garrantzitsua asko egitea. Hau da, beldurra izan dezakenik film honetaz, filmak izan dezaken harreraz, beldurra etengabe gure artean dago, eta nolabait askotan harrapatu, edo ez digu uzten gauza ausartagoak egiten, eta batzuetan kalte txikiago bat eragozteko, beldurraren poderioz bat handiagoa egiten da. Beraz, interesgarria da, nola kuestionatzen den hau. Filma badu ere grafitikotik zerbait, eta asko oinarritzen gara Madrilgo zezenketa plazan, Bilbon, Sevillan, zezenketariak presioagatik gehiago dute, baina ere zezena handiagoa da, arriskutsuagoa da. Eta ez da gauza bera, leku batean eta bestean. Nola aurre egiten dion bat eta besteari, hor beldurrak eginkizun garrantzitsuagoa du. Eta hain zuzen ere, beldurra gainditzea, hau da, tratatzea, kudeatzea, hau da,
hori da filmaren gai nagusietako bat. Hau, fisikoki egiten da eta zuzenean egiten da. Eta ez dago inolako aitzakiarik tartean. Hau da, egia esan, lezio metaforiko txiki bada. Zerbaiten lezio, azken galdera? Bueno, kaixo, denoi. Bat Albertentzat eta bestea Montsentzat. Conectando con temas y personajes. Gai eta pertsonaiekin konektatu zure filmografian. Ematen du, bertan bera dagoen mundu bat erakusten duzula, desagertzen ari dena, niretzat zorionez. Eta da galdera bat zuretzat, Montserentzat. Alberte jadanik zerbait esan du, kontua dela bilatzea. Zerbait ustekabekoa, baina zinema dokumentala denez, ekoizpena desberdina izan alda. Bueno, ez daki zaila da esaten, ze barrutik edozein pertsona, edozein gauza egiten nahi dena, ez du pentsatu nahi egiten duena gainberan dagoenik, edo zerbait txarra gertatuko zaizunik. Beraz, barrutik, eta batez ere, horren besteko kontzentrazioa eskatzen duen horrelako gauza batek, gure sentipena da positiboki bizi zutela. Zezenketariek, baina noski, kontziente dira gizarteak bilakatu egin dela. Eta azken aldian beste norabide batean doala. Baina hau da gogoeta soziologiko bat guri bosta jola zitzaiguna, egia esan eraginik ez zuela filma egiteko orduan. Eta pensatu genuen elementu hori hor egon daitekeela. Amaitze ukitu krepuskular hori. Baina gero, filma egiten ari ginenean, egia esan elementu hori etzen azaleratu. Hau da, elementu krepuskular hori etzen azaleratu. Uste du zaila dela, baina, ez da bai da soziologikoa bada. Baina hor ari zarenean, guduan, buru, belarri, hau dena oso urrun gelditzen da iruditik. Eta zailtasuna, ekoizpen honetan, beste batzukin konparatuz, da izan zen filmak eta diskontinuak izan zirela, ez zirela jarraien etorri, ez gaude dituta hori egitera, eta komplikatua izan da guretzat, eta gainera ez dagoelako denbora nahikorik, ezak izan bat denbora, zibili ginen 5 urte filma egiteko, 3 filmak zen. Egia esan plaza batean egin bar genuen, baina azkenean 14 plazetan filmatu dugu, eta jun ekipoa ara bestera 3 egunetarako, irutzi zitzaigun behar bada ez genuela ez eren garapenek aurkitzen, baina bai. Filmaren erronketako bat izan zen homogeneotasun hori sortzea. Hau da, denek izan zezan intentsitate hori, konzentrazio homogenetate bat, gaian eta atmosferan, eta korride bat da urte batean eta urte terdira egin genuen urrengoa. Begiratzen bat duzu, pixka sartxoa ikusten da, ez da asko nabaritzen denbora gutxi delako, baina homogeneotasun bat ematen. Nintzen gustatzen hori, nire gustatzen zait filmaketa laburrak eta trinkoak, intentsoak. Eta horrek uste dute sortzen duela giroa, baina beti ikasten da zerbait. Beraz, horrela ere egin dezaket. Filmaren egitura da korrida baten antzekoa, zezen guztiekin. 6 zezen daude, 5 jarri ditugu, baina rakor arazoak, hau da, korrida batetik askotatik bat egitea, zailtasuna zen ere bai. Gero ere, filman ideia bat badago niri gustatzen zitzaidana, hau da, zuk esaten duzun bezala, filma izan zedin korrida bakarraren metafora. Eta, 6 zezen ikusten dira gutxi gora bera, bakoitzak ikuspegi desberdina du, baina errepikatzearen kontu hori izan zezan. Hau da, nolakoa da giroa, klima batzuetan gertatzen dira gauza interesgarriagoak, beste batzuetan ez, edo gutxiago,
Hau da nahi genuen korrida bakarra izatea edo egitura hori izan zezan. Bueno, pertsonaia baten aipuari jarraikiz, erraz, con que verdad haber respondido, egiaz erantzun dio zue galderei eta txalo berbat denoi.